Radarra ez du funtzionatzen hain ondo. Zuek esan. Nik esango nizuke musikan, segun zenbat publiko dituzun, improvisatu daitekela baita, ez? Bai, musikoekin improvisatzen dute, ez? Bueno, batetik, jazza bezalako estilotan, baina bestelako estilotan ere improvisatzen da, ez? Kontzertu oro edo esan nahi duzu. Claro, igual lagunen artean jotzen duzunean. Bai. Eta osabea 20 pertsona, 15 pertsona izatea edo kontzertura, pertsonako kontzertu bat, igual mugatu izan behar da, ez? Osa, erabakita horretik, ze izan duten, eta guzti hori. Bai, badaude, bueno, beste jardun batzuk bai teatroan ere, eta bestelako jardunetan ere improvisatzen da, hori, bueno, dudarik gabe, pixka gurearen ezaugarrita zaitu geha, baina, bai. Eta zer pentsatzen duzu, idazten duzunean eta jasotzen duzunean, pertsonaren reakzioa, eta guzti, zer pentsatzen duzu edo, zer? Bueno, uxueko beto erantzungo luke, bueno, erantzungo du. Bai, niretzako arraroa da, zen nioituta nago pulsoa hartzen egoerari denbora guztian. Ez? Kantatu eta erantzuna jasotzen dut, ez? Txalo, txistu, edo arrausi bat igual zait, baina hor zaude. Badakizu, jendeari nola sartzen ari zaion. Eta orduan niretzako bertigo handia da idatzi eta ez jakitea hori irakurtzen duenak ze aurpegi jartzen duen hori irakurtzen. Behar bada, entrenatuta daudenak ondo daramate hori, baina niri benetan kosta egiten zait hori. Pixka bat zait, gabezi bat sumatzen dut. Bueltako reakzio hori falta zait, erantzun hori. Baina, bueno, genero bakoitzak bere ezaugarria ditu, ezta? Baina, ez dakitu izu ez. Baina, niretzako ulertzen dut, esaten duzuna nik ere bizitu izan dut hori, baina nik uste niretzat kontrakoa gehiago dela. Hau da, erabateko askatasuna sentitzea eta momentu baten eta gaizki izan da mundua zakutik hartzera bialtzea esatean. Pentsatu dezatela, pentsatu nahi dutena. Hau da, bertxotan etengabe ze pentsatuko dute ze adidia sentitzen, esatea, nik nahi deten idatziko den nahi deten bezala, eta askatasuna handia da hori esatean, ateratzea zure demonioak, zure amorroak, zure gauza guztiak atera hor, eta aserratu behar dan, aserratu da dila. Eta gainera, zuk liburu bat ez diozu norbait idazten. Baina, karo, bertxotan ari zea publiko horrentzat. Publiko hori etorri da zu entzutera eta berari esateko daukazuna entzutera ere bai neurri baten. Eta orduan ezin diozu edo zer esan. Baina liburu baten netzako askatasuna handia da. Bai. Eta nori izaten diozu txapelketa honek duzu, benetan edo zu, nori pertsona baten edo batzuetan bezatzen duzue, publiko horretara, Nik normalki ez dut persona konkretu batengan pentsatzen, ez balin bada oso gai zehatza, norbaitekin identifikatzen dezuna. Normalian publikoa den masa horri, publikoari. Egia esan, jendea ere ez da ikusten jende zehatza, ikusten da jende multzo bat. no da publikoa, daudenak bakarrik. Bai, handaudenak, momentuan handaudenak. Bai, nik uste hori hola dala, ez askotan kamarak eta ere gerotak gehiago etortzen dira saiotara, baina oso ohituta gaude momentuan dagonari kantatzera, eta gero kamara baldin batoz grabatuko dute une hori, baina guk ez dugu telebistaz bestaldeko entzulentzat kantatzen. Oso gutxitan nik uste batzutan aipatzen da, ez? Eta kamarari begiratzen zaio, baina oso momentu puntualetan, baina Ez dakit, nik izan nahi nuen, Euskalduna izan da, Euskaldun duten adibidez, gaiago ez dauka zer ikusi Euskararekin ez baina, Euskalduna diren guztientzat, edo... Hombre, zeharka nahi duen guztientzat. Entzun nahi duten guztientzat, ez? Bai.